Bermeoko udalak eta San Juaneko batzordeak elkarlanean ekimen berri bat martxan jarri dute. Izan ere, uztailaren batetik, abuztuaren 31 arte, astelehenetan izan ezik, Gaztelugatxeko San Juaneko ermita irekita egongo da eta bertan informazio zerbitzua eta bizita gidatuak eskainiko dituzte euskeraz eta erderaz eta dohainik. Eta egongo da igiritze goizeko 11 atzaldeko 6 martitzenetik zapature eta domekatan eta jaiegunetan 11 3 eta astelehenetan itzitze egongo da. Horretarako, han pertsona bi imingo doguz, gidari ez egongo bakarrik informazioa emoten, azkaneko kurtietan bai emoten gendun hori zerbitzue, informazio emoten egoten zan pertsona bat, bai hortik arantza gudu zuen. Gudu gidari zerbitzu bet emon, eta orduen okingu gidarizek euskeraz eta erderaz emoten informazio eta kontaten lehen esan duten moduen gure oitzurek, kondairak, zemat histori dakun kontateko bermiotarrak eta imoten zoinak hori baldizo gegarrize bizitziri. Eta horregaitzik, da ganera kontratatu zen pertsona bizek bermiotarrati ez, eta ganera bizotzetik kontako da dana, ze badakigu neku harreman sakona dakoiela San Juanegaz, eta guretzat hori oso garrantzitsue da. Ze azkanien gidarizepe ez da bardin, ez da honak ezetuten leku edo histori horrek, edo bizi izan da honak eta bermiotarra danak, ez da. Ormaetxeak azaldu duenez, bizita gidatuek Gaztelugatxeko San Juan bere historia eta istorioak, berarekin lotuta dauden tradizio jaiak eta ohiturak, bere ingurumen balioa eta itsasoarekin, arrantzaleekin eta bermeorekin duen lotura ezagutzeko aukera paregabea eskainiko diete inguruko zein kanpotik datozen bisitariei. Bestalde, Bermeoko alkateak zehaztu duenez, Gaztelugatxeren inguruan Bizkaiko Foru Aldundiak egindako proposamenari Bermeoko udalak 50 alegazio baino gehiago aurkeztu dizkio epe barruan. Horrez gain, Bermeoko herritarren ekarpenak ere Bizkaiko Foru Aldundira helarazi dituztela esan du eta San Juaneko voluntarioen batzordeak ere bere alegazioak aurkeztu dituela jakinarazi du. Bermeoko udalaren alegazio garrantzitsuenen berri eman du alkateak. Gaztelugatxe Bermeoren altxorra da eta bere lotura bermeotarren historia, tradizio, hizkuntza eta izateko erarekin lotu behar da plangintzan eta hori eskatu dute alegazioetan. Lankidetza bat beharrezkoa da, ze hortik hasi izan proiektua. Proposamena, Aldundizek aurkeztutako proposamen honetan datozen iniziatibe asko, egin beharrekuek diez, baina nik pentsaten dut, egin biharrak lehen ikusi dugu zela zertzut izan egin biharrekuek eta bakoitzak beran kabuz egin aldo guzen iniziatibeti ezela. Zer da ona, benetan kolaborazio zintzo bat egotie batzun eta bestin aldetik. Ze helburu eman komun betaku eta da San Juan itxure honien mantentzie. Torrek ez da biharrez masifikaziorik, ez bidiek txarto egotie edo turistek azkenien egize da oso ondo baloratzen dabien leku bat ala, jentie ganera errepikatu itzen dauen leku bet da, eta balorazio oso ona dinotenin da, 8 gorako balorazioek oso onak. Bai, badauz bebai ahultasunek eta eurek bizitarizek eta turistek esaten dozkuien ahultasunek, etorrek ahultasunek diez, euren artien transporte publiko eda ahultasun bet, komunek diez ahultasun bet, bizitariko puru eda ahultasun bet, eta oinezko bidiek eta euren egoerie da ahultasun bet. Honetiez ahultasun nagusizek eta beraz gure proposamenak jundiez honek konpondu behar duguzela elkarlanien. Ez Aldundiz de berabakarrik berankabuz, ez Bermeoko udala berankabuz, ez Jaurlaritza berankabuz, bai, danan arteko lankidetza bat beharrezkoa dela, eta ez bakoitzaren borondatien arabera, baizik eta zeu zer finkue, hitzarmen bitzartez edo danadalako. Orduen, hori da proposamenatariko bat, elkarlan honek behar dauela finkotasun bet eta era zintzo baten lan itzie erakundez berdinen artien. Bizitarizek esan dauien moduen, oinezko bidiek hobetzie izan behar dela lehentasunetariko bat, horrek saiestuko dauelako bebai masifikazioek. Han sortzen dien jente kopuru handi hori egun seinalauetan, ez da bez egunero, bai egun seinalauetan danok ikusi dugu argazki batzuk ez taskune gustaten errepikatzie bez. Beraz, hori ebitateko era bat da irisgarritasun eta mugikortasuneko proiektu ezberdinei lehentasune emotie. Hor guk plantieten dugune da, Bermiotik Gaztelugatzeraino duen bidie asko erabiltzen dugu herritarrak eta turistek bebai
oinez, inkluso bizikletan juteko, nahiz eta ez ezan biderik egokizena bizikletan juteko, eta azken aldizen ikusi dugu gero eta bizitari gehiago datorrela bebai turismo aktibo itzi. Hori da, motivazio nagusize momentu honetan Gaztelugatxe bizitzetan dagoen pertsona batentzat. Eurentzako turismo aktibue edo jarduera fizikue edo paseo bat emotie hori da motivazio printzipala eta hori atendidu behar dugu behar dan moduen. Beraz, oinezko bideek esan duten moduen Bermeotik Gaztelugatzerako oinezko bide hori egokitu behar dugu bai oinezkoentzako eta bai bizikletan duzenantzako. Lehengo bidezarra, ermuko bidezarra egokitzu behar dugu bai oinezkoentzako. Autobus zerbitzue injartu beharra bai ikusten dugu importanti dela, eta inkluso planteatzen dugu momentu konkretu batzuetan, jente gehizen batzindan momentuetan, autobusez ailegateko aukeri bakarrik emotie turistieri. Hori be izan alda planteamentutariko bat aztertu behar dugune. Baitzebe itxasosko zerbitzue daku Bermeoko portutik eta hori injartu beharra nik uste dut oso atraktibo edala itxasosko bizitzie eta horrek sortzen dauz bai lanpostuek bestalde batetik, beraz bizita hori itxasos eitzen dana oso erakargarrez edalako eta horrek emaitza oso positibuek itzitzen dauzelako bai herriko sozioekonomizen, pentsaten dugu indartu beharreko zerbitzu betala. Pergolako aparkalekue hor proiektu betaku eta aparkaleku horretatik Gaztelugatzera autobus lanzaderak imintzeko leku osoa proposada eta beraz hori aparkaleku hori egokitu beharra bai proiektuetan sartu dugu. Beraz, hainbeste gauze ikusten duzuen moduen batezbe hango mugikortasune eta irisgarritasune hobetzeko. Bermeoko alkateak azaldu duenez, Gaztelugatxera heltzen diren turisten 74%, Bermeotik doaz eta kopuru hori handiagoa izatea lortu behar dutela, masifikazioak saihestuz, ingurua zainduz eta bermeotarren identitatea babestuz. Kudeaketa hona eginez eta herritarrentzat duen balioa zainduz, Gaztelugatxek garapenerako eskaintzen dizkien aukerak aprobetxatu behar dituztela gaineratu du bidegurenek. Bestalde, alkateak gogoratu du Bermeoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatu diola Gaztelugatxe monumentu historiko moduan izendatzeko tramiteak hastea aztertzea. Horrez gain, Bermeoko udalak Ministeritzaren Euskal Herriko Itsasertz Mugarteari eskatu dio Gaztelugatxeren emakida administratiboa.